horrekin gatazkakin lotutako kontu bat izen da. Baina nik uste dola muñoz zabala izen biltzakela, edo tala bintzat. Eta etorri bidabela, iragan guztiza horrengoko belaunaldizari pasatzeko, basa birlitzaken edo basatzen alegin jo behar dugun kontu bat. Zeran egiten dan, zen batera inu neitzen dan, zen batera inu lortzen dan hori egitea, hori ebeste kontu bat ditzateke. Hobeto inberko litzakela, seguru baiet. Baina, azken baten nik usoten memoria historikoa litzakela bakarrik izen bihar, zenike, okazin joi edo gatazka sortzen da ben kontu baten ganian daukagun oroitzapena edo kalera tatzen dana, ez badabe hori eta iragan guztia, ez gauza batera mugatutakoa, ez badabe iragan osua. Nik usten eta revolucionismo da memoria historikaren kontrako ibilbide bat, eta ez dio afektatzen bakarrik derrari, baizik eta gure historiako zenbait pasarteari, hain zuzen ere Nafarrako konkistari, Karlista dei, enfin, orain Beleiako kontuekin ere agian uolde bat egon da eta iritzi zientifikoak daude alde batetik, baina baita ere beste motako iritzi politikoak ez besten kontentuak. Nik uste, danen arteko zerbait eraiki behar dela. Eta bakoitzak izango du, bere iritzia zenbait gertakizunen inguruan. Uste, garrantzitsuena dena da, denen iritzia kontutan izatea bakoitzak dena egiteko. Eta historiari buruz, aritzanera ere bai, historiari deskribatzeko garaian, ikuspuntu ezberdinak mahai gainean jartzea deskribapen bat egin aurretik. Bestela, pensamiento único la potenciará. Ez dator gugana. Barne ministraritza ereko instituzionez penitenziarias eko antxiguak hoiek badaudela Madrilen batzuk guk korratu dugu edo ikertu egin dugu bai Ondarretakoa, bai Saturraganekoa eta bono Tolosako azpitikoa eta bar baita ere Larrinagakoa gaur egun Basaurin dagoena. Eta, harrera ona izan genuen, garai batean, nik personalki esate baterako, bi urte zegoen saiatzen eta, Jaurlaritzarekin zin, hitzarmena egin ezkero, edo sinatu ezkero, prestasun ugari Madriletik eman zizkiguten, baina, etena egoana. Aurre proiektuarek parlamentura gobernuak eraman zuenetik, oztopoak darriz zutu dira eta adibide nabarmena dela gaitzeko kartzela bukatu genuen Basauriko ikerketarekin eta langraitzeko artxibotan sartu behar ginenean ziguten baimen eman eta honen ikan zen gai. Baina onartzen ez duan da hori artxiboak izatea. Esatea, batean bai, bestean ez, eta dena, ez dakit zeini, zaiolako gustatzen kontu hau edo danalako itik edo goitik agindu diotelako besteinik balege bat atarako hori onarte zinaren guk aurreko dekretuaren arira izan ditugu erantzun asko dialegin ditu dutenak no konsta bakoitzak bere espediente askartzen zon eta enbiatzen zieten erantzun bakarratan no konsta eta gero zarmenen bizantez jendea bidali dokumentazio horren bila eta dokumentazioa behartan egotia. Lore freskoa askatasunare. Askotan, azten deguna ez, nahi harteko gara izan zalakorra zibilen. Eta hemen Euskal Herrian, nik askotan, itzalditan eta jendeak ez. Ez tabai datzen hasi, ez urratik, nik oso argi dakat. Gerra zibil izan zela Euskal Herrian ere, bai? Euskal kontua zilegi zango zaizkigunean Euskal Herriko aurrak berriro ere Euskal ipuin xarmantean.